Kaixo, arratsaldeon eta ongietorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, online lapurretarako teknika berrien inguruan hitz egingo dugu, bale? Gaur egun modan dauden iruzurrak egiteko teknika horien inguruan hitz egingo dugu. Beti bezala, hitzaldian zehar kezkaren bat edo baldin baduzue, komentarioan atalean idatzi eta noizean behin begiratzen joango naiz eta zuen kezka hauek erantzuten saiatuko naiz. Bueno, ez dakit ezagutzen dituzuen gaur egun gehien erabiltzen dien iruzur teknika hauek, bale? Azkenean danak oso antzekoak dira beraien artean, aldatzen dena da iruzurra egiteko erabiltzen dugun teknika edo sistema. Orduan, online iruzurrek ez gaituzte ustekabean harrapatzen. Internetera igotzen dugun informazioa eskutxarretan amai daiteke. Gero eta teknika gehiago erabiltzen dituzte iruzurgileek. Vale? Gaur egun, eta betidanik ere horrela izan da, ehuneko segurtasuna ez daukagu inon. Ez digitalki interneten, ez da fisikoki kalean. Vale? Hori, hasteko argi geratu daia. Ehuneko segurtasuna ez da posible. Vale? Segurtasun sistemak aurrera da zen behinean, iruzurrak egiteko teknikak ere aldatu egiten dira. Vale? Eta nik beti esango nizukena zer da? Zentzuz jokatu. Kalean egingo ez genukena, interneten ere ez dezagun egin. Vale? Online lapurretarako teknika hauek edo iruzurrak egiteko teknika hauek zeintzuk dira? Adibidez, edo bentsat guk aipatuko ditugunak hauek dira. Phishing, smishing, phishing eta spoofing. Vale? Spoofingen barruan berando ere ikusiko dugu, baina spoofing egiteko 3 metodologia ezberdinak daude. Webgorri baten spoofinga, posta elektronikaren spoofinga edo IP helbidearen spoofinga. Vale? Azkenen hauen helburua berdina dela esan dezakegu eta spoofinga phishingaren ere zati bat ere badauka esan dezagun. Vale? Phishingaren iruzurrarekin hasiko gara orduan. Phishinga zer da? Mezu elektroniko baten bitartez, vale? Erakunde publiko edo pribatu legitimo bat, vale? Dela simulatu egiten dute eta nolabait jendea erakarri nahian, vale? Zen enpresa bankuak, sare sozialak, korreos, transporteko edozein enpresa adibidez, vale? Hau da, email hauen bitartez lortu nahi dutena da, jendea erakarri, jendea nolabait bere datuak sartzera bultzatuta ikustea, eta modu horretan beraiek jendearen datu pertsona lortzen dituzte. Vale? Horren helburua zein da hori? Informazioa pribatu lapurtzea, kargu ekonomiko bat egitea edo gailua infektatzea. Vale? Tipiko izaten da informazio pribatu hori lapurtzea, informazio hori gero norbaiti saltzeko. Vale? Pertsona normalak bagara, kasu horretan, informazio hori normalean paketetan saltzen da. Vale? Jende askoren informazio pribatua, pakete batean, norbaiti edo enpresa bati saltzen zaio informazio bezala. Vale? Beste aukera bat, izango litzateke, adibidez, kargu ekonomiko bat lortzea. Vale? Hau da, informazio hori lapurtzen dizute eta informazio hori berreskuratzearen truk, diru ekonomiko bat, kargu ekonomiko bat eskatzen digute. Vale? Eta beste bat, izango litzateke, gailua infektatzea. Vale? Email horien bitartez,
ba, normalean, argazki bat, enlace bat, edo zer gauza izan daiteke, bale? Ez korrea irikitzerakoan, baizik eta korreoa behin irikita, bertan dagoen edo zer gauza klikatzerakoan, nolabait, automatikoki zeo zer deskargatzen dugu, edo zeo zer exekutatzen da, eta horren bitartez, gure gaioa, bai telefonoa, tableta, ordenagailua, infektatu egin daiteke, eta virus elektronikoa sartzen zaigu, bale? Eta virus elektroniko horrek zer egiten du? Virus biologikoak egiten duten gauza bera, baina makinekin, bale? Oda, infektatzen dutenean, gauza asko egin ditzakete, bale? Segun eta zertarako sortu den virusa, gauza asko egin ditzakete. Memoria borratu, datuak lortu, bale? Aukera asko daude, ez ditugu aukera guztiak aipatuko, zen asko daia, bale? Gehiegi. Beraz, baina ulertu behar duguna da, phishingaren kasuan, e-mail bat bidaltzen digute, enpresa edo erakunde edo bat dela simulatuz, eta lortu nahi dutena da guk gure informazioa nolabait ematea, vale? Edo kargu ekonomiko bat egitea, edo infektatzea, infekzio horren bitartez, beste efektu batzuk lortzeko, vale? Infektatutako fitxategiak edo iruzurrezko orrialdetarako estekak erasten dituzte posta elektronikoan, vale? Jasoten dugun e-mail horretan, lehen aipatu dizuet, vale? Edo zen argazki edo estekan agertzen direnean, inoiz ez klikatu, vale? Gero, fitxategi bat adjuntatuta baldin badator, vale? Berdin dio argazki bat, testu bat, berdin dio, edo zein artxibo partekatuta baldin badator, inoiz ez deskargatu eta oraindik gutxiago ireki, vale? Inoiz. Beraz, kontu zibili, e-mail bat jasotzen dugunean eta norena den ez dakigunean, vale? Kasu horietan, inoiz ere zireki. Eta, espero ez baduzuen e-mail bat baldin bada, nik ez nizuek gomendatuko e-mail hori irikitzea, vale? Eta, irikitzen baldin baduzue, bertan agertzen gauzetan ez klikatu eta partekatzen dituzten gauza horiekin ere ez deskargatu, vale? Orduan, nola dakigu jasotzen ditugun e-mail horiek phishinga diren edo ez, bueno, euneko unan ezin da jakin, baina badaude pista batzuk nolabait, vale? Ematen digutenak, konfiantza jarri behar ditugun konfiantzazko webguneak direnean, vale? Bazdakit bankuak, Iberdrola eta horrelakoak, vale? Bakoitzak bere interneteko domeinua izaten du, vale? Hau da, beraien e-maila beti @ eta enpresaren izena izaten du bukaeran, vale? Eta aldez aurretik datorrena ere, zentzuzko zeozer izan behar du. Beraz, e-mail bat jasotzen dugunean, begiratu behar dugun lehenengo gauza da, nork bidali duen e-mail hori, vale? Zein e-mail kontutatik bidaltzen diguten e-mail hori, vale? Igorlea ezaguna baldin bada, irekitzeko konfiantza ematen digu horrek, vale? Ez ezaguna baldin bada, zeo zer gehiago begiratu beharko dugu, pistaren bat lortzeko edo ez ireki. Ze beste pista izan dezakegu, adibidez, ortografia akatsak, vale? Edo mezu inpertsonalak, vale? Mezuetan beti oten da, mezu bat, titulu bat eta gero mezua, vale? Titulan ere, ikusi barrakagu zer idazten diguten, zentzuzko zeo zer den, eta esaten diguten hori, enpresa horrekin zer ikusia badauka, ortografia akatsak daude, bai mezuan edo bai helbide elektronikoan askotan, O0 zenbakiaren gatik aldatzen dira, vale? Edo horrelako gauzak, vale? Orduan, bidaltzen diguten kontu horretatik, hor ere, ondo fijatu, zentzurik badaukan, reklamazio bat baldin bada, eta departamentuaren izena reklamazioekin zer ikusik ez badauka, ez dauka zentzurik, ez da? Kasu horretan,
pixkat kezkatzeko izango litzateke, bale, email hori kasu horretan. Bale, orduan, zentzuz jokatu, bale, kalean norbait ezagutzen ez baduzu ez diozue zuen informazio pertsonala ematen, ez diozue esaten zure telefonoa, ez diogu esaten non bizi garen, bale? Hemen ere internet bidez ere ez badugu ezagutzen jendea, ez ireki. Eta ezagunen batena baldin bada ere, hau da, normalean emaila jasotzen dugunean, nork bidaltzen duen jartzen dugu izen moduan, bale? Eta gero bestaldetik izaten dugu bere email bidea. Vale? Bi datuak ondo konprobatu, zeren kasuaren eman daiteke, izen bezala zure ezagun baten izena agertzea, baina gero helbidea begiratzen dugu, eta guk badakigu zeinen pertsona horren helbidea, eta hor ikusten dugun helbidea ez da hori. Vale? Kasu hori ere eman daiteke, beraz, gauza hauekin kontu handi izan beharra daukagu. Vale, oraingo zalantzarik ez daukazue, vale? Beraz, bueno, berriro adierazten dizuet, zalantzaren bat edo baldin bakoazue, komentario natalen idatzi eta saiatuko naiz kezka hori azaltzen, vale? Bueno, esmixina, phishingaren gauza berdina, vale? Esan dezakegu dela, baina kasu honetan esmixina SMS baten bitartez egiten dira, vale? SMS bat telefonoko mezuak dira, vale? Gaur egun SMS-ak oso gutxi erabiltzen dira, garaipean asko erabiltzen ziren, telefonotan interneta ez genuelako, baina gaur egun internetarekin SMS-eren erabilpena asko jaitsi da, vale? Eta hemen ere gauza berdina, vale? Erakunde legitimo baten partez edo erakunde hori izango balitz bezala bidaltzen digute SMS hori, nolabait, pertsonaren erantzuna jasotzeko asmoarekin, bale? Claro, erantzun horretan zer erantzun emango genuke erabiltzaile bezala, informazio pribatua, bale? Orduan, hemen ere, hori, bankuko SMS-ak, korreko SMS-ak, kontu zibili, bale? Ez badugu pakete bat espero, ez genuke jaso beharko mezu bat, bale? SMS bat, edo email bat aurreko kasuan bezala, esaten zure paketea entregatzen saiatu gara, baina ezin izan dugu, deitu telefonontara, zure paketea jaso ahal izateko, bale? Ez baduzue pakete bat espero, ez zazu erantzun, ez deitu telefono SMS-ean agertzen den telefono zenbaki horretara, bale? Ez baduzu ezagutzen telefono hori ere, ez deitu, bale? Zentzuz jokatu behar da. Orduan, gauza hauetan ere, hori, erakunde legitimo izatearen itxura egiten dute, sare soziala, bankua, erakunde publikoak, eta bar, bale? Banku datuak, pasaitzak edo gizarte segurantzako zenbakiak bilatzen dituzte, bale? Beraz, eta zuen informazio pribatua eman inoiz telefono bitartez, bale? Programa maltzurrak instalatu ditzakete, bale? Biktimaren gailuan, bale? Biktimak ezer jakin gabe. Beraz, beti bezala. Ez dezagun, bidaltzen diguten gauza horietan, ezertan klikatu, ez badakigu ziur zeinek bidali duen, eta ez badakigu ziur hori zer den, bale? Ezagutzen dugun norbaitek zeo zer bidali badin badigu eta zentzu handirik ez badiozu topatzen horre, galdetu ezaiogun pertsona horri, aizu, hau bidali diazu, bale? Zer kasu batzutan, gailu bat infektatu aldin badago, email bat edo mezuak bidali zake beste pertsona baten izenean, bale? Eta, karo, bidaltzen den hori normalean ez da segurua. Beraz, naiz eta ezagutzen dugun pertsona baten gauzak izan, ez bagaude ziur zer bidaltzen ari diren, edo zer raro baldin bada, lehenengo galdetu dezaiogun pertsona horri, aizu, hau bidali diazu, nahi eta bidali diazu zuk, hau, eta zer bidali diazu, bale? Orduan, esmixin mezuek onakoek izan daitezke, bale? Hau adibide moduan besterik ez da. Ustekabeko lotura, ustekabeko fitxategi bat, premiazko laguntza ekonomikoa eskatuko dute, parte hartu ez dugun lehiaketa bat irabazi izana zoriontzen gaituzte,
Vale? Gure informazio pertsona lehen egiaztatzeko eskatzen digute, vale? Esteka baten bitartez edo telefono baten bitartez. Vale? SMS-aren sistema normalean oso zuzendu dago jende helduei, vale? Jende heldua interneta ez du, ez kasu guztietan, vale? Baina adineko jende gehienak telefonoa ez du guztiz menperatzen, eta jende hau normalean SMS bidez, zer bidaltzen diotenean, horrelako mezuren bat bidaltzen denean, urduri jartzen da, eta normalean adin altuko jendeekin arazo gehiago baten dira horrelako kasuekin, bale? Smishingeko kasu hauekin. Beraz, lehiaketaren bat irabazi dugula esaten baldin badigute, eta ez gara lehiaketara aurkeztu, hemen zer arrarago, ezta? Horrelako kasuak ere egoten dira smishingeko iruzur hauekin, bale? Beraz, kasuetan ere, kontu zibili behar dugu. Eta smishing erasorik ez eukitzeko aholkuak, iturriak egiaztatu, lehen komentatu izan bezala, SMS hori jasotzen dugunean, nork bidali duen begiratu behar dugu, azkenean SMS-a jasotzen dugunean, telefono bat zenbaki batetik bidaltzen da, zenbaki hori ezagutzen ez badugu, ez bakigun norena den, ez dezagun ezer egin horrekin. Asko jota borratu, Zeozer onegia baldin bada, hola lehiaketa bat irazi dugula, eta ez gara lehiaketa batera aurkeztu, hau da, onegia sinisteko onegia denean, hori ere baztertu, erantzun bat eskatzen digutenean zertarako, eta ez badakigun horrena den, ez dezagun erantzun, eta beti bezala, telefonoa babestu. Telefonoa azken finean ordenagailu bat izango balitz bezala da, eta telefonotan ere, antivirusak ere badauzkagu. Jende askok ez dauzka, instalatuta, telefono batzutan badatozte segurtasun sistema minimo batzuk, baina beti daukago aukera segurtasun hori pixkat hobetzeko. Eta segurtasun hori hobetzen bali magu, adibidez antivirus bat instalatuta, asko zobe. Zentzuzko gauzak dira. Hau da, guk etxeko atea, zugu atea irekita kalera joaten, ezta? Zergatik. Etxean inork sartzeko, kasu honetan telefonoan gauza bera. Segurtasun hori gure esku dago. Eguneko egunean ez, baina segurtasunaren zati handi bat norberaren baitan dago. Bueno, beste iruzur metodo bat, baizina, hau gauza bera, hau da, iruzura egiten saiatzen dira, enpresa baten partez deitzen dutela esaten digute, kasu honetan iruzurra dei baten bitartez egiten da, lehen e-mailaren bitartez ikusi dugu, SMS-aren bitartez ikusi dugu, eta kasu honetan baizin telefono dei baten bitartez, Hemen, kasu askotan, izu gas enpresatik deitzen dizut, kontratua bukatu behar da, kontratua berritu behar da, gauza kasu guetan, onena da, izu, eskaintza bat egin behar baldin badezu, e-mail bidez bidali jazu, zure datuekin, eta e-maila jasotzen dugunean, lehen esan dudan bezala, e-mail horren informazioa ondo begiratu, nork bidali duen, ze pertsonak, kontaktuko informazioa, eta begiratu ezagun Googleen, gasaren enpresaren datuak diran, berdrola, edo deitzen duen enpresaren datuak bertan begiratu. Telefono bidez, ez dezagun inoiz, gure datu pertsonalik eman. Hau da, telefonikak, Movistarrek deitzen dugu, Euskaltel deitzen dugu. Aizu, eskaintza bat egiteko deitzen dizut, emaidazu zure datuak? Ez. Inoiz. Beste kasu bada, guk apropos beraien zerbitzuetara deitzea da. Guk arazeren badaukagu, edo guk zeozer kontratatu nahi dugu, eta apropos
interneten edo beraien dendetan, beraien telefonoak lortu, bale? Hau da, beraien telefono zenbakia lortu, eta telefono zenbaki horretara deitzen dugu. Bale? Bertan, nolabait, guk badakigu ja, zein telefonora deitzen gauden, eta nolabait, suposatzen dugu telefono hori ondo dagoela. Bale? Baina dei bat jasotzen dugunean, ez dakigun nor den. Beraz, informazio pertsonalik inoiz ez eman, ez bankuko kontu zenbakia, ez telefono zenbakia, ez emaila, ez ezer, bale? Ez badugu guk deia egin, edo ez badakigu ziur nor den, ez dezagun hori egin, bale? Gaur egun telefono askok, adibidez, izaten dute hor sistema bat, beraiek detektatzen dute telefoniek seguruak diren edo ez, segun ze zenbaki den, azkenen telefonika horrelako enpresak beraien zerbitzu horiek, deiak egiten dituzten zerbitzu horiek dei asko egiten dituzte, eta azkenean telefonoek guzti hori nolabait lista batean sartzen dute, eta asko deitzen dutenean, lista horretan jartzen dira, bale? Bueno, kasu honetan, deia egiten duenak ze itxura kakotxetartean dauka, informatikako teknikari bat dela esaten dute, bale? Edo merkataritzakoa, edo erosle bat, hau da, zer saltzen saiatzen dira, bale? Zentzuz jokatu, bale? Gauza hauekin. Telefono dei bat jasotzen dugunean, informazio pertsonalik inoiz ez eman, bale? Eta guk deituko dugu, bale? Benetan, horrelako zer esaten duten dizu, enpresantatik ditu eta, ez badakigu ziur zein den, begiratu dezagun interneten zein den enpresa horren telefono zenbakia eta deitu dezagun guk, bale? Nola antzeman edo saiestu iruzur dei hauek? Telefonoz bankuko daturik ez eman, lehen esan dizuet, bale? Eseki telefonoa lehen, bale? Ez deitu beste zenbaki batzuetara, beraiek ematen diguten telefono zenbakietara ez deitu, bale? Eta oraindik gutxi gore, beraiek deitzen duten telefono hortara, bale? Eta ondo begiratu zein den deitzen diguten telefono zenbaki hori, bale? Normalean telefonoetan grabatuta geratzen da nork egin duen deia, bale? Eta beti begiratu ezakegu ondoren interneten telefono zenbaki hori norena den, bale? Benetako enpresa batena baldin bada, edo erakunde publiko baten telefono zenbaki baldin bada, telefono zenbaki hori normalean Googleen bilatuta agertuko da norena den, bale? Beraz, seguruzko denean, eskegi telefonoa, eta listo, bale? Ez dago beste modurik, iruzurrak saiesteko azkenean. Bueno, eta spoofina, lehen hasieran aipatu dizuet, spoofina, phishingaren zati bat hartzen duela komentatzen dizuet, bale? Spoofina azkenean da hori, identitatea ordezkatzea, bale? Beste pertsona batez nolabait pasatzea, bale? Iruzurgileak konfiantzazko igorle baten itxura hartzen du, bale? Hori. Telefonikaren partez email bat bidaltzen dizute, bale? Naiz eta telefonik ez izan. Beraiek bidaltzen dizuten email hori edo webgune hori, beraien diseinua guztiz kopiatzen dute, benetakoa dela ikus dezakegu, bale? Baina detai txikitan fijatu ezkero, edo webgunearen helbidea zuzenki ondo begiratzen baldin badugu, bertan normalean konprobatu dezakegu ez dela benatekoa, bale? Gero, bertan agertzen diren esteka horiek ere konprobatzen baldin badugu, kasu askotan ez dira esteka hauek berbideratzen gaituzten tokiak, ez dira enpresaren helbideak eta horrelako datuak, bale? Bale, zalantzarik ez dira zuidatzi handik, bale. Bueno, ze helburu daude, informazio pertsona eskuratzea, dirua lapurtzea, malwarea zabaltzea, infektatutako fitxategi edo esteken bitartez, bale? Emailean ikusten genuen gauza bera,
orokorrean, bale? Oda, helburuak iruzur guzti hauekin azkenean gauza berdina da. Informazio pertsona lortu, dirua lortu, bale? Oda, iruzurra egiten duenak dirua lortu nahi du, informazioa gure bankuko informazioa lortuta, gero bertatik bankuko kontutik diruak entzen digute adibidez, bale? Adibide bada besterik ez. Edo gure ekipoan malware bat, bale? Ekipoa infektatu eta horren bitartez informazioa lapurtu, edo dirua lapurtu, edo aukera asko daude, bale? Orduan, spoofing azkenean da hori, bale? Beste pertsona baten itxura hartzen du, bale? Eta spoofing egiteko 3 metodo daude, bale? Web orriaren spoofinga, posta elektronikoaren spoofinga eta IP helbidearen spoofinga. Oda, web orria hori. Badez, email batean, WhatsApp batean, edo nola, bale, edo webgune batean esteka bat ikusten dugu, sakatzen dugu eta webgune batera bidaltzen gaituz. Guk webgune horretan sartzen gara eta ikusten dugu webgune horren diseinua, benetako enpresa horren diseinu berdina dauka, bale? Horretik estekekin eta kontu zibili behar dugu. Eta beti ondo fijatu behar gara, webgune bat kargatzen dugunean, ea webgune hori, daukan helbidea, ea enpresaren helbide baten edo ez, bale? Beste aukera bat izaten da, HTTPS estentxoa edo izatea webguneak kargatzerakoan, bale? Horrek esan nahi duelako, informazioa sartzen dugulean segurtasun bat badagola, bale? Baina, horrek ez du ezer ziurtatzen, bale? Beti estekak eta helbideak ondo begiratu, bazpare. Posta elektronikoan gauza bera, bale? Email bat bidalizakete, email horren diseinua, enpresa horren diseinu berdina izaten du normalean, eta igorle horren itxura hartzen saiatzen dira, nolabait informazioa askatzen, guk gure informazioa bidaltzeko, bale? Eta IP helbidearen spoofina, internetean azkenen, ordenagailu bakoitzak edo dispositibo bakoitzak esan dezagun, bale? IP helbide badauka, hau da, guk bizi garen helbide bat bezala, baina makinak interneteko sare horretan identifikatzeko, bale? Eta, kasu horretan zer egiten dute? IP helbide hori nolabait aldatu egiten dute, bale? Hau da, enpresa edo ezagun baten IP erabiltzen dute, edo IP hori erabiltzen ari direla adierazten diote sistemari, nolabait iruzur egiteko, bale? Modu horretan, sistemetan sartu daitezkete, eta behin sistemetan sartuta, informazioa lortu dezakete, beste aukeratan esan dugun moduan, bale? Informazioa lortu, informazioa lapurtu, dirua kendu, bale? Berdin dioze sistema, azkenan helburuak beti berdinak dira, aldatzen dena da, iruzurra egiteko sistema nola egin, bale? Baina helburuak eta teknikak orokorrean berdinak izaten dira, aldatzen dena hori, komunikatzeko sistema, bale? SMS-a, dei bat, email bat, IP-aren bitartez, bale? Webgune baten bitartez, baina azkenean orokorrean sistema guztien oinarria berdina da, bale? Beraz, labur bilduz, oroar, phishinga, smishing, phishing eta spoofing, lapurreta teknika berrien helburu nagusi informazioa pertsonala eskuratzea da, bale? Kasu batzutan ere, dirua eskatzea informazioa, lapurtuten informazioaren truk, bale? Edo zuzenean diruak kentzea, bale? Kontu zibili behar dugu, bidaltzen dizkiguten mezuekin, bale? Sartzen garen estekekin eta deskarratzen dugun fitxateiekin, bale? Azkenean, ez badakigu ziur nork bidaltzen digun informazioa zer bidaltzen diguten ez dezagun deskargatu, ez dezagun mezu hauetara erantzun, ez badakigu ziur nork bidali duen eta zer bidaltzen diguten. Vale? Labur bilduz, zentzuz jokatu. Ez dago beste zer kasu honetan. Vale? Bueno, mila esker gaurkoan gurekin hemen hitzaldian egotagatik, ez dakit dudaren bat, zalantzaren bat daukazuen, zalantzaren bat baldin badakazue
idatzi jazu mesez eta erantzuten saiatuko naiz. Eta bestela hemen utziko du gaurkoz, badakizue astero hitzaldi berri bat izaten dugula. Aste honetan hau tokatu zaigu. Zalantzarik ez daukazuela ikusten dut, bentsat mezuak ez zaizkit iristen. Zalantzarik ez daukazutenez gaurkoz hemen utziko dugu, bale? Mi esker gaurkoan hemen gurekin egotagatik eta hurrengora arte. Agur!